Bueno, egun ondan hori, hasiera emango dutzagu martxoko kulturretzeko batzordeari. Eta, bueno, lehenengo puntue, 2008ko otsailaren 18an egindako bileraren akta onartzeko proposamena izango litzateke, beraz, ez badago besterik, aho batez onartuko litzateke. Bale, aho batez onartuta geratzen da aurreko akta. Hurrengo puntua izango litzateke, Getxoko kulturretzea erakunde autonomoaren 2021ko ekitaldiari dagokion aurrekontuaren likidazioaren barri emotea. Bueno, deialdiagaz batera joan jatzue txosten osoa, bertan daukazu ez, likidatutako datuak. Eta, bueno, ez dakit pregunteriteko zuen, komentariorik ez ere esateko edo. Bai, Ibon? Bai, galdea, da, kuriosidad, besterik ez, Hor, ikusi dugu adibidez, abek eman behartzuen dirua gutxituen dala, eta baita ere gutxituen dala aldundiak eta berenteak eman behartzuten dirua. Eta, bueno, gero suposatzen dut udal entitateak eman behartzuen dirua gutxituen dala, gaztuare gutxituen dalako. Hori suposatzen dut horrela izango da. Baina, aberena eta aldundiarena zer dela eta? Bai, alde batetik, aberena, ikasle kopuru gitxitxo hau dugu 2021an, klase gitxitxo hau egon dire hortaz, eta orduan abek horren arabera emoten dauz laguntzak, jendea momentu baten, temati egon dabe ondino COVID egoera gaitik, ohikotasun batera joateko, eta orduan horregatan nabaritu eginda aputzu bat, eta gero beste alde... Eta gero diputazioa dana, festival guztiak gaitik jasotzen dugu diru laguntza, festival guztiak egin duguz, baina festivalen kostua folkena hain zuzen be, bajuago izan da aurtengoa. Badakizunez, momentu honetan, 21an egin duguzan festival guztiak eta programazio guztia, inguruko artistekaz edo ez urruneko artistekaz egin dala. Beraz, hortaz bet, gastu gitxitxo aurki dugu, beraz, diru laguntza be bajatuin da apur bet. Vale, eta gero azken gauza, musika klasikoan ikusi dut aldiz, diru sarrerak bikoiztu indiela. Ez di asko, baina zen da kontua, hori 1000 zeuden horri ikutsita, eta ez nian 40.000 izan dira, eta hori zer dira, saldu diren sarrerak, ala diru laguntza berezi bat musika klasikoa eskaintzagatik, ala... Horretan, sarreren salmenta izan da, egin zan prebizio bat izan zan, aforo batzukaz ikusita incertidumbre bat egon zan, aurre ikusten bat egin zan, eta azkenean eukidoguna izan da, diru sarrera gehiago, aforoak handitzen joan diren neinean, eta jakingo duzun moduan aurrekontua lantzen egon ginean be, azaldu genduan diru sarreretan, atal horretan, apur bat kautuak edo kontu zibiliko ginela, ez pentsatzen diru sarrera handiak eukiko genduzanik, ez genkian COVID egoeran zelan joango ziren aforoen kontuak, eta orduan, zorionez, hobeto joan da, eta aurrera egin ahal izan da, eta jendea publikoa gure ganatu ahal izan da. Besterik ez dagoenez honen inguruan, hurrengo puntura joango gara, langileen ordainsaria 2021ko abenduaren 31an indarrean zeuden aldean 2% igotzea onartzeko proposamena. 2021ko urtarrilaren batetik aurrerako ondoriokin. Honetan be, hor joan jatzue proposamen osoa, eta proposamena hori da, langileen soldatak 2% igotzea, ikusi duzuen moduan, negoziazio maite pasatu da, eta aurrera egingo genduke, maionek holan erabakitzen badago. Beraz, boskaketara pasatuko gara, aldeko boskak, aho batez. Ederto, eskerrik asko. Gero, 13. puntuen lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzea, liburutegitako arduradunaren lanpostuaren eskakizunei dagokionez, bai eta kultura teknikari, kultur teknikarin eta errekaeko arduradunaren lanpostuei dagokionez ere.
Bueno, horre txostenan ikusi ahal izan dozu moduan, zuzendariaren txostenean agertzen dena da animazio sasoi soziokulturala sasoi bateko behar izanei erantzuten eutzen perfil bat zan, eta, bueno, naiz eta ondino onuragarria izan, errepetean badaukagu ja beren beregiz animadore soziokultural bat. Beraz, etorkizuneko kulturetzeari aurre egiteko ikusten dugu onurako izan daitekela, baina ez rekisito bat izatea. Beraz, postu horretan, eskakizun hori kentzea izango litzateke proposamena, eta bestalde liburutegien arduradunen postuen bai ikusten da bibliotekonomia eta dokumentazio diplomatura eskatzea bertan lan egiten daben, postu horretan lan egiten daben pertsonei, edo postuei eskatzea, egiten dabezan funtzioak horretan datzalako. Beraz, hori izango litzateke proposamena, ez dakite zer esateko. Hori da, negoziazio mailan egon da hau be, eta adostasuna be badaukagu honetan. Ez dakite zer esaterik daukazuen edo, bai, Ibon? Bai, guk egin bat dautza, negoziazio mailari buruz gustatuko litzaiguke jakitea zeintzuk dira bertan egon ziranak. Claro, hemen dago horren akta, eta esaten da enpresa komiteak hau batez onartu zuela, baina kulturretxearen enpresa komitea gudakigunez azken aldi honetan ez dago bere osotasunean, edo ez dago bere egoera osasuntzuenean, agian aldatu da, ez dakigu. Guztiz. Horregatik, jakineko genuke, zeintzuk izan dira bertan egon zirenak, zerain arte enpresa komitea, aldaketa horren arte, nahiko desitxuratuta zegoen. Bueno, momentu honetan, esan gena da, horren dela pare bat edo, elekzio sindikalak egon ziren, eta horretan ataraben komisiones obrerasek postu bat ataraban, labek bi, eta elak beste bi. Eta euren ordezkari guztiek batzarren egon ziren. Elak dauka presidentzia. Hori da, elak dauka. Elak presidentzia eta ilaskaritza. Bale, gero hor, guk, lehenengo eta behin gauza bat, behin aldatzen dela, diplomatura eskatu beharrean igual gradua eskatu beharko litzatek. Nirak idanez ez daki diplomatura ja unibertsitatean dagoen, ala gradua dagoen. Antzadanez administrazio kategorietan horretan ezin da eskatu, baina zehaztasunak teknikoak dira berak erangutzuko duzu, bale? Ados egon naiteke zurekin eta egin nuen lehenengo proposamenean hori aztertu nuen, arazoa da liburutegietako arduradunek daukaten administrazio kategoriagatik ezin zaiela gradurik eskatu. Bai, A2 mailan dauden kasuetan diplomatura edo tekniko maila batzuk dira gehienez eskatu aldaitezkenak, bestela administrazio maila aldatu beharko litzateke. Orduan egia da, agian etorkizunean planteatu beharko litzateke aldaketa hori, baina gaur-gaurkoz bereien administrazio kategoriagatik, postu horrek daukan kategoriagatik, horri dagokion maila ez da gradukoa, hori baino beragokoa baizik, eta horregatik bakarrik diplomatura. Egia da, etorkizunean diplomatura hori desagertu egingo dela, baina oraindik urte batzuk diplomatura ez da existitzen unibertsitatean. Baina merkatuan bai, existitzen da, eta gaur egun oraindik langile asko daude. Horregatik ezin da oraindik LPZ-etatik kendu. Etorkizun epe luze batera esan dezagun hala izango da egokitzapenagatik, baina hor dago aldea. Horregatik, eta zehaztasunez adibidez esaten baldin badizut, gaur egun postu horietan dauden langileek diplomatura daukate, baina ez daukate gradua. Bai, honek suposatzen da, Boloniatik kanpo ikasi daben guztiek ezin izango leukiela postu honetara sartu. Hau da, sasoi bateko jendea ezin izango litzateke sartu honetara, euren sasoian, indarrean egoa zan sistema edukatiboagatik edo hezkuntza sistemagaitik diplomaturak ziren, ez graduak. Beraz, esango leuke, igual 80. hamarkadatik aurrera, edo baino lehen ikasi dabezan guztiek, kanpon geratuko litzatekela. Bale, eta azkenik, guk nahiko logikoa ikusten dugu bibliotekonomia eskatzea liburutegietako arduraduna izateko, baina aldiz eta arrazoiak irakurrita animatzaile soziokulturala kentzea eta ustea bakarrik diplomatura bat eskatzea kultur teknikaria izateko esan gabe zer nolako diplomatura edo diplomatura kontu batzuk ez dakit
igual soziologiako diplomatura bat izan daiteke kultur teknikaria, baina ez dakit, igual ingenieritzako diplomatura bat pizkat urrut ikusten dut hortik, edo arkitektura teknikoko diplomatura bat. Hor ez daukagu bat ere garbi, horrela egin behar denik. Horren beraz gu printzipioz aztenituko gara horrekin. Erantzun teknikoa jasoko doz horren inguruan, bale? Ados egon naiteke planteatzen den zalantzarekin, eta egia da kulturkudeaketaren esparruan formazioan oraindik hutsune handiak daudela. Hau da, ez dago garbi, kulturkudeatzaile batek zer ikasi behar duen. Eta errealitatea da lanpoltsak edo deialdiak ikusita askotariko jende aurkezten zaigula. Horren adibide gisa planteatu dezaket, gure zuzendari teknikoa formazio psikologoa da. Eta zuzendari teknikoaren postua lortu zuen proba guztiak gaindituta. Gure kasuan, nik txostenean planteatzen dudana da, 80ko hamarkadan planteatu zenean animazio soziokulturala, jartzea baldintza moduan ulertu nezaken. Bai, azken batean bazelako ezagutza espezifiko bat, formazio espezifiko bat arlo horretan. Baina gaur egun musikebarrin adibidez, ekitaldiak antolatzeko, edo RKN, edo kaleko jaialdietarako animazio soziokulturala ezin da baldintza ezinbesteko bat izan. Izan daiteke baloratzen den zerbait dudarik gabe, eta onuragarria da hori, baina onuragarria izan daiteke are gehiago kulturkudeaketan master bat. Edo etorkizunean kulturkudeaketako gradua sortzen bada, berriro ere bilatu beharko dugu. Eta orduan oraingoz, balorazio irizpide bihurtu beharko dira eta ez baldintza kontu horiek. Zergatik, realitatea delako gure plantillan bertan eta orokorrean sektorean ikusten dugunarekin, oraindik jende asko dagoela, kultur kudeaketako formazio zehatzik ez daukana, baina esperientzia bai, egokitutako ibilbide bat bai, eta horregatik, kasu honetan proposatzen dudan bakarra da, animazio soziokulturala jakina baloratzeko irizpidea dela, eta deialdiak egiten direnean, lotzen zaionez, arloaren edo postuaren funtzioen zerrendari baloratzeko modukoa izango da, baina esaten dizuan moduan, izan daiteken bezala, kulturkudeaketako master bat, edo publikoen garapeneko ikastaro bat, edo beste hainbat arlo. Baina ezinbesteko baldintza, otros requisitos atalean bezala jartzeko, ez zait iruditzen egokia denik. Eta ikusten duzuenez, aurrera begira behintzat, postu horretara etor daitezken pertsonentzat baldintza murriztaile nabarmena izan ziteken. Egon daiteke jendea auki dezaken aipatzen dizkizudan masterrak edo ikastaroak, baina animazio soziokulturaleko hori ez. 80ko hamarkadan agian egokia zen, gaur egun dauzkagun jaialdi eta programetarako edo diru laguntzen kudeaketarako besteak beste ezin da baldintza izan. Izan daiteke baloratzekoa, dudarik gabe. Horretan erabat ados, eta berriz diot, ados egon naiteke zurekin esaterakoan formazio espezifikoagoa jartzea desiragarria litzatekela. Arazoa da, ez dagoela formazio kanoniko argi bat. Argi daukagu ekonomista batek ekonomia ikasi behar duela, baina kultur kudeatzaile batek zer soziologia ikasi behar du kultur kudeaketa sortu da, karrera jadanik badago martxan, baina oso esparru gutxitan, oso leku gutxitan, oraindik ez da hain erraza planteatzea hori sarbide gisa, eta sektoreak seguruenik zalantza handiak izango lituzke. Ez dakit, behintzat nolabait azaltzeko, zergatik planteamendua den kentzea baldintzatik animazio soziokulturala, eta ezin zehaztea gehiago, esparru oso zabale delako azken batean, etortzen den norbait lanpostu horretara izan daitekelako musikaren kudeaketan aditua, literaturaren kudeaketan, arte eszenikoenean, zineman, komikian, guk horiek guztiak lantzen ditugu. Pertsona etortzen denean lagundu behar diogu askotan, lehenbizi, orain adibidez dauzkagun postu aldaketetan, postura egokitzen eta ikasten. Nolabait kudeaketa espezifiko bakoitza. Ederra litzateke espezifikatu alizatea, baina atea asko itxiko litzateke. Bueno, uler dezakegu, baina ere iruditzen zaigu batak kendu eta ezer gehiago ez espezifikatzea zabalegia geratzen da momentu honetan. Vale. Bueno, besterik ez badago, bozkaketara pasatuko gara. Aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, beste guztiak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos. Vale. Onartuta geratzen da postu orduan. Hurrengo puntua, presidente Andrearen informazioa, betiko moduen ekitaldien informazioa eta barre deialdiagaz bat joan jatzue. Bestalde, badakizue, indarrean geunkala Musikebarri Kultura Elkarteak ekitaldiak antolatzeko deialdia,
eta bueno, hori getxoekin ezetek etorran, eta bueno, ja badaukagu dana ebatzita, 12 proposamen jaso dira guztira, baina 8 baino ez dira pasatu azkenean, beste 4 kanpoan geratu diranak ez zirelako Getxoko alkarteak, beraz, hori positibotzat jotzen dugu, ikusiz, kanpoko eragilek Getxora etorri gure dabela lan egiten, beraz, hori postekoa eta lantzekoa. Hurrengo informazioa izango ditzateke, RKBken deialdi barria, dakizunez, joan dan urtean RKBkak sortu gendu zen, honetire musika disiplinan egoitza artistikoak egiteko deialdi bat, guk baliabide fisikoak eta diru baliabideak jartzen dutzaguz, eta aurten geurean egondan taldea Gudadantza da, ondino gugaz dago lanean, eta dagoeneko badaukagu atarata bigarren deialdia, eta honetan aldaketa txikitsu batzuk egin doguz, eta izango dira 3 beka oraingoan, bale? Bat izango da beka ekstensibo bat, 9 hilabeteko residentzia bat egiteko, 12.000 eurogaz, eta gero beste 2 laburtsuagoak izango direnak, 9 hilabetekoak izan beharrekoak, 5 hilabetekoak izango dira, eta 6.000 euro jasoko dabe irabazten dabenak bekak. Honek aldaketak izan dira, aurreko deialdia egiterakoan, proposamena jasotzerakoan, ebasterakoan eta ikusi genduan, gauza batzuk egokitu behar genduzala, jendearen disponibilitatea, denpora, proiektuak gauzatzeko, aukera diferenteak egon beharko lukiezala. Beraz, beste era honetan planteatu da, eta zelan datorren oingo urteko deialdia. Gero, beste puntu bat izango litzateke, aurreko batzorderen baten, komentatu dugu, artekale gugaz eukiko dugula, Getxon, eta Euskal Herriko kaleko artisten bilgune profesionala da hause, eta Getxon egongo da maiatzean jardun bat, eta honetan egongo dira kaleko artetako adituak solasaldian, eta herriko jendea bertara joan izango da, interesdunak ara joango izango dira, eta bertan kaleko arteak zelan berreskuratzeko jarduna egongo da, eta publikoen garapena sustatzeko. Aurten, deialdi bat egon zen, Artekale programaren barruan, eta proiektu 2 urten dabe aurrera, bata da zirkotarrak, zirko zaurre taldeak diseinatutako ikuskizuna da hau, zirkoaren bitartez. 16 eta 25 urte bitarteko gazte getxotarren historiak eta realitatea gerturatuko dautzana publikoari. Eta bigarrena, Gora bihotzak izeneko izango da, Lapez Getxoko konpainiaren distrituko hiri inguruneko eskuartze izango da, eta Gaude aniztasun funtzionalaren elkartegaz lan egin dabe proiektu hau aurrera ataratzeko. Beraz, laster, udabarri partean, maiatzetik hasita, ikiko dugu ekimen hau herrian. Eta gero azkenik, Getxo Arte BKB ostaberen martxan jarri dugu, eta orain arte aurrek urtean izaroi ere egiki genuen Getxotarra bera, eta aurten zenbat proiektu aurkezten diren, eta nordan irabazlea. Beka honetan RKN horra eukiko dabe lan egiteko aukera, eta 5.000 euroko diru laguntza eukiko dabe. Eta betiko moduan, Getxo Arte beka honetara, estatu mailara zabalik dagoan beka bat da, baina baldintzatuta dago Getxoko udalerriko kolektibo espezifikoak jorratu behar dauzela. Beraz, eurekaz egin barko da belan, herrian zeo zer geratu daiten, eta arte garaikiden inguruan ezagutza plazaratzeko. Galderari badaukazue honen inguruen, edo? Ez dago. Bale. Orduen, akabuko punture joango ginateke, galde eskeak, honetan, idatziz bakarra jaso dugu, EH Bildurena, Mikel, irakurriko zu? Bai.
Bai, Algortako joi batzordek inauteriak antolatzeko arazoak izan dituela salatu du inauterietako bezperan komunikatu baten bidez. Udalaren borondate falta adieraziz. Zehazki horrela dio komunikatuak. Eskakizun tekniko etengabeak, horitariko asko zentzugabeak eta neurriz kanpokoak. Udalaren atal ezberdinen arteko koordinazio falta eta eskaera zein informazio kontrajarriak. Hori denak zeharo baldintzatu dute gure lana. Itotzeraino estutu dute jai batzordea. Eta horrela jarraitzen du. Inauteriak antolatzeko izan ditugun zailtasunek, bere horretan jarraituz gero, ezinezko egingo zaigu San Inazio jaiak antolatzea. Gure jaiak arrisku larrian daude. Udalak benetan ulertzen aldu herriko jaien izaera eta Algortako jai batzordea bezalako herri eragile baten dinamika zeintzut diren. Ez gara enpresa pribatua, jaiak antolatzea ez da gure ogibidea. Bueno, guztia jakinda horrengo galdera ditugu. Bat, jakin badakigu udaltzailearen irizpideak ezberdinak direla, jai batzordea komunikatuan aipatzen duen moduan. Jai batzorde kulturetxeari egiten badiote eskaera eta beraz kulturetxea antolatzailea baldin bada, zergatik jai batzorde jarri behar dira harremanetan udaleko beste sail batzuekin, babes zibila, azpiegitura, urtero zabaltzen badute arloen arteko koordinazio falta hau. Bi, komunikatuaren bitartez udalari dei egiten diote haiekin batzeko inauterien ostean, arazoari konponbide bat topatzeko asmoarekin. Bilera deialdirik aldago edo egonda, harremanetan jarri zarete Algortako jai batzordearekin. Eta hiru, irailetik hona zenbat bilera izan dituzue jai batzordeekin, kontuan izan da jai batzordea zabaltzen dituzten arazoak, eta haiek esan bezala, aurtengo herriko jaiak arriskuan daudela, pentsatu duzu 2022 urteko jaiei begira planteamendu aldaketarik? Bueno, bizute gauza, bai. Lehenengo puntuen egiten duzuen afirmazioaren inguruan premisa akatz bat dago, EH Bilduren galderan esaten da kulturretxea antolatzea dala, baieztatzen da, holan esaten duzue beren beregi. Eta hemen kontuan eduki beharrekoa da, kulturretxea ez dala antolatzailea, diru laguntzailea da. Diru laguntza deialdi bat jartzen da martxan, eta parte hartu gura daben alkarteak euren proiektua aurkezten dabe diru laguntza deialdi horretara. Eta diru laguntza legeak 14. artikulan lehenengo puntuan esaten daben moduan, lege hau erderaz dago jasota estatu mailako legea dalako, eta da, artículo 14, obligaciones de los beneficiarios. Son obligaciones del beneficiario: cumplir el objetivo, ejecutar el proyecto, realizar la actividad o adoptar el comportamiento que fundamenta la concesión de las subvenciones. Beraz, diru eskatzailea da ekimenaren antolatzailea. Horrek ez dago esan gura, zalantzak dago zanean, gauza komentatu behar da bezanean, eta dana dalakoa, kulturretzeko telefonoak edo dana dalakoak itxita dago zanik. Nik oso ondo dakit, kulturretzeko langileek egin behar izan da benean lan, zalantzak dauki ezalako gauza bat zelan orkestu edo entzuteko, batzutan bakarrik entzun, ezin egin, baina bai entzun, telefonoak beti egon dira zabalik. Kulturetzekoak, zein udaletzekoak badakit, denbora guztian berbetan dago zalako gauza honek koordinatzeko. Gero, bigarren puntuan, esaten duzue, ia harrematan jarri garan Algortako jai batzordeagaz, bai, ni badakit kulturretzetik harremanetan dagozala, eta inkluso berbetan egon garala kulturetzetik. Eta egindaben deialdirik badagoan, bere bai, ondino data zehazteko dago, ze batek aldauenan egon baten beste parteak ezin dau, eta beste parteak aldauenan besteak ezin dau. Beraz, data egoki baten bilagagoz danon artean. Eta gero, irailetik hona zen baigera egin diran jai batzordekaz? Normalean dinamika izaten da urteak hauan egiten da batzar orokor bat, bakotzagaz,
danak alkarregaz, eta hor planteatzen da urrengo urteko zelan etorri daiteken eta urrengo urtea landu era orokor baten. Eta gero, hausune bakoitzeko jaiak heltzen diranean, beren beregila segimendu edo koordinazio teknikoko batzarrak dagoz. Zenbat? Behar diran beste egoten dira. Eta horretan hainbat arlo egoten dira jai batzordekaz sartuta. Argi dago, jai bat antolatzen danean, herriko hainbat eta hainbat esparru hartzen direla. Alde batetik, kulturetzea diru laguntzaile moduan, kulturrekimenak dagozan heinean diru laguntzaile moduan, beste alde batetik, garbiketa zerbitzuak, polizia eta infrastrukturak behar direlako, eta infrastrukturak egokitu, eta herria zelan antolatu beharko dan, trafiko etenak egongo diran, ez diran egongo, momentu baten, egun osoan, eta bar, eta bar. Eta orduan, gauza guzti horrek koordinatzeko egoten dira, segun eta ze jai batzordegaz eta ze volumeneko ekitaldia egingo da bezan, gehiago edo gitziago. Bai, guk galdera egin dugu kontatuan gaudelako jai batzordeekin eta kezkatuta gaudelako egoerarekin. Ikusita azkenean aldian gertatu denarekin, hau da, inauterietan gertatutako komunikatuarekin, ez dugu uste hori debalde egin den komunikatua izan dela, hau da, bere oinarriak izango dituela, eta jakin badakigu, behintzat, azkenengo 5 egunetan ez dela egon adibidez bilera zehazteko datarik, baina, sinistiko dugu esan delkoarekin, eta suposatzen dugu elkarlanean egongo zaretela eta esfortzu egiten egongo zaretela jai batzordeekin, uste dugulako zuei ere kezkatzen dizuela jai batzordeen inguruko gaia, eta gero ere aipatzeagatik azkenean beraiek dirua jasotzen dute, eta bai, beraiek daukate horre egiteko lana, eta beraien gauza da, horren inguruko agiri guztia lortzea, baina beraiek reklamatzen dutena da, hor arazoak dituztela dena antolatzeko, eta normalean ulertzen dutela, kasu honetan dirua ematen duen enteak ez duela bezainbesteko laguntza eskaintzen jaiak aurrera eramateko, eta azkenean jakin badakigu denok hemen ez da jai batzordeetan ez dira inor profesionala, eta eskertuko genuke horregatik galdera etorri da benetako laguntza eskaintzea ez soilik dirua eman, baizik eta aldu zuen heinean eskaintzea beraiek eskatzen dutena, eta aurrengo bileran hori konpontzen dan, edo adosten dan, edo zehoz ere egiten dan. Hombre, ez dala laguntza nahikoa moten kulturetzetik, benetan, hori benetan, horretan lanean dagoan langilea entzuten badau, asko kezkatuko litzateke. Persona horrek batzutan eskabideak zelan egin, eta abar, inkluso kasi segun batzutan, lagundu formularioak betetzen eta holan egoten da. Así que, kezkagarria benetan esandakoa. Eta, besterik ez. Barkatu, a ber, nahiko bituta gaude zeuen politika zalantza batzuen aurrean langileen atzean diskutatzera. Esaten danean kulturrezetik ez dela laguntza nahiko ematen, esaten dela udal hainbat departamentuen artean badagoela deskoordinazio maila handi bat, eta agian kulturretxea zelan jaien eskumena kulturretxeari pasatu dela azken urteotan, ez da beti kulturretxearena izan, udalarra izan hasiera batean, ondoren eramaten zuen gaztedi arloak, dirua ematea ez aparte, agian beste zerbait egin beharko litzateke. Eta kontua ez da bertan dagoen langileak egiten duen lana ondo ala hobeto egiten duela, baizik eta arazo guzti hori zer nolako erantzuna ematen zaien. Eta arazo guzti hori ez zaie erantzuna ematen inprimakiak betetzen laguntzen. Beste bide batzuk egon beharko lirateke. Eta horiek dira eskatzen direnak. Eta inork ez du zalantzan jartzen, eta hori argi gera dadila ze askotan entzun behar izan ditugu horrelako erantzunak, inork ez du zalantzan jartzen langilearen lana. Bai ordea agian udal barnearen edo udal barneko antolaketa maila. Hori da kontutan esaten duguna. Eta arazoa dago. Eta arazoari konponbidea bilatu bat zaio. Langilea ez dala, bale,
txarto jarri dugula gauza bat antolatzailea delako kulturretzea, bale, baina arazoa badago. Eta itzen atzean, babesteak ez du inori laguntzen. Hori da eskatzen dugun gauza bakarra. Hombre, nik uste dut azaldu dutzu edala. Osea, jaiak gerturatzen direnean, hurbiltzen direnean, jai bakotza antolatzeko, ja, logistika, koordinazio guztia, danak dagoz alkarregaz batuta. Danak dagoz, zer behar da, zelan egin behar da, noiz egin, zelan koordinatu guzti hori. Osea, horretarako batzarrak dagoz. Batzarras de aterrizaje de seguimiento técnico beren berik logistika guztikoa zelan egin. Horretarako batzarrak dagoz. Eta horretan jai batzordea parte hartzen dabe, eta udaletzeko hainbat esparrutako langilek parte hartzen dabe. Hori guztia koordinatu ahal izateko. Beren beregi badakigu dugulako jaiak herri osoa hartzen dabela, momentu jakin baten, edo herri osoko auzune oso bat. Eta auzune baten gertatzen dana, inzidentzia eukileikela herriko beste auzune baten. Beraz hori guztia koordinatu behar da, eta horretarako dago ze batzar guzti horrek. Hobeto egin daitekela? Ba, seguru, bestera baten? Ba, bai, agian. Bueno. Galdera reza da. Jai batzorraren komunikatua ez dizue ezer pentsiarazten edo ezer hausnartzera bidatzen, ala, zue pentsatu zue gauzak egiten diren moduan ondo gina dauzela, eta ez dago ezer aztertzerik. Komunikatua berak ezartzen Dana duela. ondo, perfecto, dagoela, usteko bagendu, eta ez dugula esebez egin behar, ez ginateke egongo bilatzen igual data bat, ez ginateke egongo udaletxe osoan lan egiten ikusteko gauza batzuk zelan hobetu, eta hori jai batzordeak badakie lanean gagozala horretan. Abenduko batzarrean esan jaken. Horretan gengozala gauza batzuk ikusten, prozedimendu atletikoa findu daitekezan, bestera baten landu, eta hori badakie jai batzordeak horretan gagozala. Eta hainbat arlori dagokion lana danez, donon artean adostu behar da, zelan egin guzti hori. Baina hori jai batzorde badakie horretan gagozala. Eta esan genduan, eta gogoratzen dut, igual ez gara heltzen 10 batera, igual ez dugu egingo dugun lan honetan, igual agian ez gara heltzen 10 bat, bikain bat ataratzera. Baina, 8 batera edo 7 batera heltzen bagara, hori da aurreratu duguna, eta hortik aurrera jarraitu dagigun beti hobetzen. Vale, besterik badago gai honen inguruan? Honen inguruan da? Otro tema, vale. Aurrera, Carolina. Bueno, es una pregunta bastante breve. Vosotros mismos comunicasteis en redes desmintiendo todo esto del anuncio de colecta que se estaba haciendo desde la RKE para Ucrania. Y lo que queríamos saber es, sé que entiendo que hicieron una investigación para detener lo ocurrido, pero queríamos saber si hubo algún tipo de consecuencia directa sobre la RKE, sobre el funcionamiento, básicamente qué pasó. Hor gertatu zana, izan zan, komunikatotara barri izan zan, evidentemente, jendea hurbiltzen hasi zan errekaera, horren inguruan galdetzen, edo gauzekaz, edo dana delakoa. Eta, klaro, guk hori ez gaunkan aurre ikusita. Evidentemente, egin genduan lehenengo gauzea izan zan, bada espada, ia udaletzeko arloren batetik, edo dana delakoa, zeo zer esan zan, eta igual, okerreko helbide batera bialdu, edo komunikazioa guk jakiteko, hori esan gertatu, beraz, esan egon udaletik dei bat esan ez errekaera ekarri gauzak, beraz, behin hori argituta komunikatu atara genduan, ezta? Bada espada, esan baino lehenago ez etorri, ia txartu lerturen bat egondan, eta konpondu behar dugun txartu lerturi. Txartu lertua esan egon deialdi ofizialik errekaera ekartzeko, beraz, komunikatu atara zan. Investigazio bat jakiteko nondik etorri izan deialdi hori zurrumurrua eta hori, ez hori ez da egin, baina bon. Entiendo que ya se mató el bulo, por decirlo de alguna manera. Hori da. Perfecto. Bulo. Vale? Besterik ez badago, gaurko batzordea amaitutzat emongo genduke. Eskerrik asko.